Naiz eta naiz irratia, hitzekin. Zuekin batera. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalario. Saioa hasi dugunean, hemen gure itxatean, adakize bigarren kafean txata edukitzen dugula, Arkakusok oraintxe idatzi du, kaixo, txat, batxat horretan, Arkakusok berak Iruine Astizek idatzi du, ikusi alduzue Erramunen aurpegia zetaken kanta berriaren bideoklipean, itzuleraren bideoklipean, horregatik bere omenez kanta jartzea erabaki dugu. Eta bai, Arkakuso ikusi dugu aurpegia eta ikusi ditugu memeak. Erkidetasunaren bozera maile. Xoriak mugaren Baina hurrengo gonbidatuak ez datoz, horren inguruan hitz egitera. Ez, klase ematera datoz. Esaera zar berri bat erakutsi nahi dugute. Begira, entzun. Egona dilo eta jango dukme. Zozoak belari ipurbeltz. Urrutiko intxaurrak 14, gerturatu eta 4. Dagoenean bonbon, ez dagoenean egon. Denok ezagutzen ditugu atxotitz edo esaera azar hauek. Herri erabilerako esaldi zuzen, zehatz eta xeak dira. Ahoz-aho transmititu eta tradizio luzea dutenak eta gehienetan irakaspen morala dutenak. Euskal Herrian badugu atxotitz berri bat. Tradizio motzekoa eta ahoz-aho transmititu ordez sareetan elkarbanatu daitekena. Hori bai, irakaspen moralarena ez zakituanik. Atxotitza honakoa da. Egin tril eta izan abil. Betiko zuhurrago gara izango xori. Baina abila zertan? Ligatzen edo jendea ezagutzen eta tril egiten? Baina ez dakigu zerten tril egitea. Beraiek azaldu digutenaren arabera, elkarrekin topatzea da. Twitterren jendea ezagutzeko bide berri bat da traola egin trail. Sare sozialaren Twitter Space tresnaz baliatuta, erabiltzaileek audiogela batean sartu eta elkar ezagutzen hasteko aukera izango dute. Ligatu nahi duen jendea, lagun berrien bila da bilena, edo galdera bihurriak egin nahi dituen norbait. Espazio libre bada. Topagune bat. Martxoan abiatu zuten ekimena eta gaur gauean, gaueko 10etan berriro hitzordua antolatu dute traola egin trileko antolatzaileek. Eta guk topagune horietan zer gertatzen den jakin nahi dugu. Beraz, gurera gonbidatu ditugu Eneko ekin eta Iruine Arkakuso. Arratsaldeon kuadrilla. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arkakuso! Baino, ez dakit nola jarri, horrela bihotzak, ateratzen zaizkit hola begitzen. Horrela, edo nire ikaslek erakutsi daten bezala, en plan hori. Nola? Hau hasi, zentzua du. Irratitik entzuten ari direnentzat, Arkakusok egin du, ezakita saltzen. Ostra, berez bihotz, hau da, atza hau da bihotzatza, ez da? Bi bihotzak. Bai. Bi bihotzatzak tente jarri ditu, eta gero, batera ipini, eta hortik ja beste 3. bihotz bat atera du. Pixkat komplikatua, baina bai. Baina bai, oso ondo. Baina bai. Eta horretaz gain, ze bihotz hori ez duzue ikusi, baina agian irratitik entzuten ari balin bazarete ez duzue ikusten Arkakusoren aurpegian dagoena. Betaurreko batzuk ditu, tril jartzen du betaurrekoetan. Guztiz, prest etorri zaigu gurera Arkakuso? Bai,
eske larun batean, justo gainera abesti hori jarri duzula, egon nintzen, nola da, Zegide erraden festean, eta atera genituen olako pegatina moloiak, ze semaforoa ez, baina guri bai gustatzen zaigula thriller egitea. Eta, bueno, hortikan ibili ziren beste tuitzlari batzuk, makete erratikoak, edota beste txiolari batzuk, eta, bueno, zabaldu genituen, bai, egin trilen pegatinak eta baita zertan datzan ere. Orain, ikusiko dugu ea gogoratzen diren gaur sartzea. Hori da, zertan datza, hori aipatu behar dugu, jarraitu aurretik. Ze ekimena, Gerald Kerolek sortutako Traola Tindercat ekimena oinarrituta dago. Egin trilek funtzionamendu antzekoa daukaineko? Ez, osea, a ber, inspirazio bezala balio izan zigun, baino gu gurera ekarri dugu. Ez dugu imitatu nahi izan funtzionamendua bera, baizik eta espiritua pixka bat, eta gurera moldatu, eta pentsatzen egon ginen ea nola egin genezaken guk, ea zer funtzionaz ezaken, ea zerkez, eta pixka bat hori gurera. Eta, de hecho, esango nuke, gurean asko remarkatzen dugun gauza bat dela jendea ezagutzeko espazio bat. Oso altu dakat, hau jendea... Vale. Hori, jendea ezagutzeko espazio bat dala, eta seguraski Tindercaten askoz presenteago dago ligatzea bere horretan, ez? Eta gu pixka bat hortikan ateratzen saiatu ginen. Bai, Orduan, hori ikusten genuen, Kataluniako kontestua eta Euskal Herrikoa ez dela berdina, ez? Hemen ez dugu, nik uste dut, hau gure iritziz, hain modu askean, hitz egiten harreman sexual eta afektiboen inguruan, orduan, oso zaila izango zen horrelako, katalanen formatu bera hemen ezartzean. Nik uste dut askotan ere horretan faiatu izan dugula, ez beste ekimen batzuk ona ekartzean, eta nik uste dut kontuan izan behar dugu non gauden, zeintzuk diren gure beharrak, eta hori orduan enekok esan duen bezala, kontsultorioaren formatu antzekoagoa du, baina, bueno, espazio ireiki bat da, azken finean, jendea ezagutzeko. Gero. Neri gustatzen zaite esatea, gehiago daukala formatu aldetik, gehiago daukala eta referentzia moduan, gaztesareak zeukan, eske askotan esan dut dakit, baina benetan, gaztesarea sortu zanean niko 20 urte nezkan, eta izarapeko aholkuak izan zen boom bat, eta nik ikusten dut, nik identifikatzen dut, nik pentsatzakoan egin trili buruz, identifikatzen dut izarapeko aholkuaken audio bertsio batekin, Tindercatekin baino, naiz eta Tindercat gabe seguraski hauetan egongo. Baino eredu aldetik, identifikatzen dut gehiago horrekin. Eta topagune honen urrengo hitzordua gaur bertan izango da, gaueko 10:00. Parte hartzeko zer egin behar dugu? Twitter kontu bat eduki eta listo? Bueno, Twitter kontua baldin baduzue, onena, ze horrela, agian lehenengoan ez, baina bigarrenean, hirugarrenean, ahots bidez parte hartu nahi izan ez gero, aukera izango duzue. Hala ere, ez da beharrezkoa saioa entzuteko Twitter izatea, eta parte hartzeko ere ez. Guk DM-ak edo mezu zuzenak, mezu pribatuak irekiak ditugu, bai Twitter bidez eta baita Instagram bidez, eta gainera Instagramen demagun norbaitek ez daukala Twitterrik, eta beraz ezin du ahots bidez zuzenean parte hartu, Instagram bidez bidali diezaio bidali Diezagukete. Hori da. Audio txo bat, edo testu formatuan. Eta badago parte hartzen limitea, edo toperik badago? Esan ez du, izlari aldetik. Oida, izlarien aldetik. Bueno, aldi berean uste, orain muga 10 pertsonan dagola, baina esperientziak erakutsi gu baita ere rotatzen jutea garrantzitsua dela, orduan saiatzen gea hitz hartzen dunean jendeak izatea gauza konkretu bat espresatzeko edo, eta gero kentzen zaio, eta horrela juten da rotatzen, orduan ez dago arriskua muga hortara iristeko.
Eta gero, norbaitek eskatzen badu berriz, ematen zaio berriz, baina saiatzen gara ez eukitzen denbora guztian jende guztia. Gaur gauean aipatu bezala 10 izango da hurrengo hitzordua eta nik Twitterren ikusi dut, hau ez dakit egia den ala ez, saiatuko zaretela korrikaren furgonetarekin harremanetan jartzen. Batek daki. Nik badazpada, eta hau, eneko kezaki, Ui, nik badazpada, gaueko 10 puntuan, egongo nintzateke adi sartzeko. ze ondo sartzen duzun ekimena. Egia da pentsatu genula egun ginen bi asteren artean, vale? Aste honetan eta aurrengoan egon ginen pentsatzen, eta erabaki genuen nau korrika zegolako, eta iruditzen zitzaigun korrikaren baitan, pues, guaiagoa zala. Orduan, esan nahi, eta aste hau premeditatuki hartu genuen, eta ez hurrengoa. Oain. Eta badugu leroa aste honetarako. Nahi duzu jakin zein den? Noski? Egin tril? Eta izan abil. Egin tril korrikan? Ui, ene! Korritzeko moduko delako. Honek esplikazioa behar du. Nere herrian ni naiz lasartearra. Nere herrian egiten da Euskararen maratoia. Eta Euskararen maratoian, esloganetako bat, 7. usteet, agian konfunditzen nago, izan zen korritzeko modukoa. Eta orduan, nire buruan konexioa egin nun, eta egin tril korritzeko modukoa delako, bum. Oso ona da. Egin tril korritzekoa delako, bai. Arro esan behar da, lasai, lotxatu gabe. Errima asonantea du gainera. Bai, ederra oso. Ze, guzti korrikak ligatzeko balio duela? Korrikak gauza honetarako, guztietarako balio du. Hala, esan dut. Julen bai? Bai, zergatik ez? Eta behar, bai. Ui, ligatu zuen ez korrikan? Jarri da Baina horrek ez urpegia... du esan nahi ezin denik, Hori da. Norberen esperientzia beti ez dugu hartzen, Korrikaren barruan ere dago, korrika hasierako festa, korrika bukaerako festa, eta baiketa korrika pasatzen denean geratzen den parranda hori, edo aurretik dagoen parranda hori. Ubera, korrikaren Hori da. uberan... Bai. Aukera asko eskaintzen dizkigu korrikak. Lehen aipatu duzue, han izan zinetela, zeinen ederra izango den festen izan zinetela, Twitterren bazegoela ez dakit traola Tinder fest egiteko intentzioa. Zer moduzko esperientzia izan zen? Zehazki zer. Ona? Ez, egon zen oso polita. Egon ziren pertsona batzuk egin trili esker elkar ezagutu zutenak Lunaki abeslariaren jarraitzaileak direnak, eta egin trilen elkar ezagutu zuten, jarraitu izan dute hitz egiten, eta desvirtualizazioa egon zen. Desvirtualizazioa egon zen. Ez da desbirgazioa. Ez, desvirtualizazioa. Wow. Ui, bota diezu beste eslogan bat iteko amua. Beraz, baina nola gertatu zen, hau da, egin trili esker jakin zuten biak Lunakiren jarraitzaileak zirela, edo nola gertatu zen hau? Hori da, ze batek bazuen izenan, kasu honetan, enaraki, eta beste batzuk sartu ziren esaten, Lunaki asko gustatzen zitza, hiela bla, eta, match? Ze ona! Bueno, hori da helburua, azken finean, egin trilen helburua, jendea ezagutzea. Gainera egin trilen hitz egin zuten lehen aldiz, ez? Ez ban nahi... Bai, ez zuten elkar euren ahotsa ditu, aurretikan. Oi, baina ze polita. Ui, gaur 10 badakizu zer egin behar dugun, Adi denok. Hor sartu. Parte hartzaiek, badago horrela profil konkreturik, edo adin guztietako jendea dago, neskak mutilak baino gehiago, zerbait aztertzeko aukera izan duzue? Oraindik gutxi, esango nuke oraindik gutxi. Baina nik uste dut egia
errateko izan dugun gutxian egia da agian akaparatzaileenak gizonezkoak izan direla. Baina hori lehenengo saioan okurritu zitzaigun, baina gero jakin dugu pixkat ere ikusten ez, eta Tinderkatekoek nola kudatzen duten hori, azkenean ibilbide luzeagoa dutela, eta gu azkenean jaio berriak baino ez gara, eta aldatu genuenetik dinamika, por cierto, ere, hemendikan agurtu behar dugu Jokin kafearen semea ere gure taldeko kide dela, bera ere hor ibiltzen da, bereziki Spacean, hau da, audiogela horretan gertatzen dena, txiokatu edo txiotan bihurtzen duena, eta klaro, ezin gara berataz ahaztu. Eta, baina, bueno, ala ere nik esango nuke, 20-30 inguruko tarte horretan. Gero bai, badago jende pilo bat, entzuten da bilena, eta klaro, guk ezin ditugu ikusi zenbat pertsona dauden entzuten Twitterrik ez dutenak. Eta egia baita ere, ez degula pentsatzen, osea, ez dugu bideratzen adin zehatz bateko entzako bakarrik izateko, hau da, orain goz, horrek jende adintarte batek agian parte hartzen du gehien, baina segurazki baita ere da Twitter modu horretan erabiltzen dutelako gehiago, ez beste zerrengatik. Eta bai, egia da lehen esan dezuna, erabaki genuna rotatzen jutea izlariak izan zen horregatik. Lehengo saioa oso kaotikoa izan zen, porque jende asko sartzen zen, ez nion hitzak entzen, eta de repente kriston kaosa bihurtu zen. Hor junginen ikusten, hori ondo etorriko litzai gukela, pues, dinamismo pixka bat emateko, jende gehiago parte hartzeko, jendea erosago egoteko, eta bueno, ikasten goaz, ezkenean ikasten goaz. Zenbagarrena izango da gaurkoa? 3 edo 4. Ez dakit. 3. Bai, ez da nitek ez dakit. Hori, pixkanaka, korrika bezala. Tipitapa eta ikasten. Baina galdera bat arkakuso, nik pegatina horiek nahi ditut, lortu ditzazket nola bait? Bai, Iruñera etorriz. Ui! Hemendikan, nola da? Eksklusiba. Primizia bat. A ver, abesti edo zerbait jarri zazu ez primizia. Neon. Egon. A ver, ez dakit jarri primiziarako, igual, hola, redoble bat. Bueno, Sanfer biletan, pegatinak, eta uztailaren bukaeran, zer dago, azkeneko ostiraltalarun batean atarrabian, atortxurroken ere, pegatinak. Ari gara saiatu gara, hola, ea, Guari gara saiatzen gauz askotan. Bai, oso praktikoak zarte. Hau da, zuzenean egitea saioa. Hemendikan atortxuko antolatzailei, oie, Deialdia. Hau da, nahiko zenukete, egin tril zuzeneko bat, atortxun. Adibidez? A ber, ideia bezala oso ondo sonatzen du. Geo jendeak nolera entzuten duen ja tal. Baina ideia bezala oso ondo sonatzen du. Esatezu, gaina atortxun jende asko juntatzen da, tal, igual ez dituzu lagunak, igual ez duten nahi jun, zu juna ezun lekura, tal. Hori. Eta gaur ere, de hecho, orain esaten dut, ez da primizia bat, baina orain esaten dut, korrika bukatzen da segituan. Orduan, ez daukanak plana edo bere lagunak ez dijoaz dela oso batzuk dialako lo que sea, pues egin trilen sartzen da, eta igual ateratzen da planarekin korrikan amaiererako. Eta Porteako ere badagolas. Bai. Oi, oso ondarkakuso, horrela bai. Ai, ze loturak egiten dituzuen. Oi, da, egin trilen ezagutu, eta naizen gunean, aratxaldea pasa. Aizu, kriston plana da. Aitortu behar dugu, behin egin genuela hemen reportaje moduko bat Euskal Herriko jaialdien inguruan, eta ez dut gogoan hori izan zen, baina hemen asko aipatu genuen atortxurroken zenbat ligatzen den. Bai, da gure entzuleek esan ziguten, atortxurroken hor badagoela, Euskal Oasia hori omen da. Ara! Bai, beraz, egin tril eta atortxurrok hor featurin bat egitea, kriston
Kriston ideia da. Beraz, guk ere hemendik atortxun norbaitek entzuten bagaitu, atortxuko antolatzailearen batek jakin dezazuela. Begira, ate 2003 ateak dio, atortxun asko ligatzen da bai. Eta ja, horrek esan nahi do, ze Ojo pentsa. ate, ojo ate. Ojo, ate, Ate. kontatu dezakezu zerbait, ate? Ez dakit noiz bait ligatu duzun atortxu, baina... Kontatu, ezin dezaken guztia. Ui. Hemen salseoan, baina askorako eta horretarako ze egin behar duzue? Ba, gaur gauean, gaueko 10:00etan, Twitterren, @egintril edo jarraitu, Spacean sartu eta bueno, Twitter ez baduzu ere, entzun dezakezue, gurekin nola parte hartu, zuzenean sartuta, Twitterreko kontua baldin baduzue, de lujo. Zuenarekin ez baduzu hitz egin nahi, ba sortu beste bat, oso erraza da. Eta bueno, ez baduzue oso perezita handia ematen dizuelako, ba hartu zuen ondokoari eta egin bere izenean. Ez, broma da, hori ez. Baina bai Instagram bidez, bidali mezu zuzenak eta inkluso audio bat, agian esaten, wow, ze jatorrak zareten, edo begira bigarren kafekoak, goiuri, atortxun, espero zaitut, edo lako Vale, ya está, konbentzitu nauzu, sartuko naiz. Neskonek lana kentzen digu, dena egin du. Bai, baino denoi batera. Egin du azalpena, egin du botadu amua, ba listo, ez daukagu ezer gehitzeko, Arkakusok dena esan du. Eta arratsaldeko 6ak gertu ditugunez, ba agurtu egin behar zaituztegu. Pentsatzen... bai, zer. Bota. Bueno, orduan, Julen, gaurko plana zein da? Gaur gauerako plana zein da? Julen? Bat eta bakarra, ezta? 10:00etan Twitterren sartu. Oso ongi. Txaran. Bai, ez da? Dudarik gabe. Nabari da Iruñe irakaslea dela, Nola errepasatzen duen, Ba, eskerrik asko gaztek, gauean elkar ikusiko dugu agian, bai, ziurrenik, bai, beraz, gaueko 10:00 arte itxaron beharko dugu, baino ez da asko geratzen, beraz, gero arte ekipo, eskerrik asko. Ondo izan, agur. Zaindu! Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos.